Oso ondo. Beraz, informazio egoki eskaintzen ari da lasterketa. Dugun moduan, kontinental mailakoek hartu dute ihesaldian sartzeko ardura, bota izan ditu beste talde batzuk, bigarren mailako, protein mailako talde batzuk, batez ere etxean daudela ikusita, faltan bota dut Euskaltel Euskadi bat, ihesaldian, etxean daudela kontutan izan da, ez dakit. Kerfarma sartu da. Nik uste dut, hasieran sortzen den edozein ihesaldietan talde apalek beti ordezkarien bat izatea ez dutela inoiz kalte izaten. Ez dakit Euskaltelek pentsatzen duen gero kulturreko taldeetako gizonei aurre egingo dieten ala ez, behar bada puntuak diren kontu hori dela eta nahiago dute ihesaldiko protagonismoa baino gehiago aurreneko 10etan edo sailkatu eta puntu sortaren bat edo hartzea. Gora egindu aldeak, ihesaldiaren aldeak gora egindu 54 segundora, baina Hego Afrikarra, aipatutako Leo Hayter, Cole Kessler, Byron Munton, benetan aukera ikusten du hor, Modernek gaur nabarmentzeko Leo Hayterrekin zerbait egiten nahi izango dute. Leo Hayterren adibidea uste dut Alfonso Osona dela azaltzeko, nola Leo Hayterrek presioarekin arazo batzuk izan zituen. Uste dut orain talde, naiz eta orain UAE taldearekin korritzen ari den, aztegian jarritzen du eta ikusiko dugu inoiz Worldtourrerako aterik zabaltzen zaio. Lasterketa albaltzizketara bidean da, hortxe aldapa gora dagoeneko berriz ere lekuko hartu du Astanak. Eta instante batean ja 15 segundura, alde ikerra. Erritmo aldaketa horretan. Kontrolpen eraman du ihesaldia lasterketak, bazekien hemen erritmoa bizitu ezkera. Eta eroria, Euskaltel Euskadiko bat erori da, hankaz gora joan dira Iruzpalau. Beste batzuk trabatuta gelditu dira eta orain horiek komeriek izango dituzten erritmoa asko bizitu da eta pelotoi buruan. Hortxe bizitu du Astanak. Hasietan sartzen ez den, uste dut azkeneko igora izan daitekela erabakigarria. Eta hemen garbi dagoena da, hasiera-hasieran esan duguna, irudi honekin ikusten da lasterketa, kasu honetan lasterketa buruan eta pelotoi buruan, ze taldetako txirrendulariak doazen. Danak Worldtourrekoa dira, danak salbuespenik gabe. Astana, Jaiko, UAEkoak pixka bat atzera xeago, baina denak ere hor, eta baita Movistar ere. Hor, garbi ikusten da lanerako eta gero segurazki sailkapenak ere hala erakutsiko du. Hemen Olizian, Estaturrean, Frantziarra, eta hemen mugitzen ari da Kajarrural da. Hortxe, Sagarrondoa astintzen ari da Kajarrural. Gaintza hauxe da gaintzeko muñoa. Eskailera moduan abaltzizketa eta zaldibia lotzen dituen errepidetik gaintza herrira eramaten duen bidea, 3 kilometro eta 3 metro. Lehendabiziko zatiak gogor xamarra, gero atxeden aldia, beste koskatxoren bat, eta zatiri zahalena, seguraski metro gutxi batzuetan, baina 100 metrotan, tartekatutako 100 metrotan, uneko 9 inguruko zailtasuna da. Hor ikusi dute, goruntza egin eta orain berriro gar. Gaur ari da Kajarrualeko ziklista. 38 kilometro falta dira helmugara iristeko. Ondo zuzendu du, etxeran jaio dabil. Ja, aurrez ere jetxia dutenez, eta ez behin bakarrik, aldez aurretik beste 3 ere jetxi dute eta horren bestez jetxiraren Burgoseko ziklista hemen, bien biterran Samuel Fernández. Errepidea gainera Torkio garapena ondo mugitzen ari da. Errepidearen ezker aldean, haizeak ahalik eta kutsien joko duen une horretan, baina pelotoiaren mugimendua oso azkarra izan da eta horrelako eraso golpekin abiadura ikeragarri bizitzen dute.
Eta gainera datorkio Burgosko txirrendulari hau. Pelotoia begibistan ditu gainera eta uste dut hemen berriro baltzizketako igoera hasi bitartean horrelako erasoak izango diren arren pelotoia moldatuko dela saiakera horietana kontrolpean izateko. Oraintxe pasako dira laugarren aldi. Arrindoa jarri dio UAEk. Bertan dute jadanik multzo nagusia. Ez dute itxina hauek. Hor behar bada, Ken Farmak eta Euskaltel Euskadi taldeak iritzi dute ikusita UAEk eta Astana taldeak zeinen estu lotu duten tropela eta ez dutela aukerarik emango iesaldiak eta behar bezala korpuztu edo gauzatzeko. Eta behar bada erabaki horrek eragin du eurek mugimendu hauetan parte ez hartzea, baina bestelakoan Caja Rural eta Burgos eta mugitzen diren lekuetan, beste lasterketa askotan, Euskaltelgoak eta Ken Farmakoak ere ikusi izan da utzi dute orain alde batera, eskuinera hartu dute, hor ezkerretara altzoko bidegurutze badago, hortik kilometro batera altzoko beste igoera bateko bidegurutzea, baina orain hauek doazen bide hau, orain zelaia da, baina behin altzoko bidegurutze hori atzean utzi eta amaizketarako bidea sasi berdeka peto-peto da, euneko 2 inguru mari horretan, denbora guztian, guraren kontrako noranzkoan beti gora pixka bat gorako ukitua duen bidea dago hemen. Azkar joan nahi izan ezkero antzematen dena, lasai joan da oso eramangarria, nola ere, babesean doanak abantaila handia izango du, hemen buruan ari den Laengenekin alderatuta. Honek gaitze guztia berak jango du, eta hor 40 kilometro inguruko abiaduran hori antzeman egiten da, asko antzeman ere. Bere bilbidean zenbat aize janduen Laengenek, Norvegiarrak, hemen amore mandu Samuel Fernandezek, baina ez du etxinai Hugo de la Callek aurrera jarraitzen du, jarraipen eman nahi dio ahaleginari Burgos behatzeko ziklistak. Behir orain uziko ranking horren Astanari dagoki orain txanda 16 segundoko atzerapena darama multzo nagusiak aurrera egin du Burgos taldeko ziklistak. Eta hor, alegin betean ari dira, bai UAE baita Astana ere. Horrenik taldea multzoa handia da. Hor hautsiko da, segurenik abaltzizketan gora. Igotzen bere burua jaiotza duten gizona behintzat mugimendu sortuko dute. Aurkaria probatuko dituzte, behar bada lehendabiziko erasoa ez da erabakigarri izango, baina aurkariak zertan diren aztertu nahiko dute behintzat. Eta ben begira Laengen, bere azken ahalegin oso bizi egiten ari da, eta bere taldekideak gurpiletik eratera ditu. Eta hor aurki potxe eginda geldituko da, eta bazterrera egingo du, oraintxe bertan. Hor, bazterrera egin du Norvegiarrak, eta bere taldekide batek hartu dio lekukoa orain. Hementxe dira Desfatxion lehen bezala ondo kokatuta, bere gurpilean Diego Ulisi, Astana taldeko txirrendulari hori, zertxo eta atzerago iazko garailea, Igor Harri eta ikusten dugu. Bai, eta Ken Farmakoak ere aurrera joan dira. Hor dira, UAEkoen atzean. Erritmo aldaketa bortitza egin eta aurkaria menderatzeko talde askok erabakitzen duten. Erne Jaikokoa. Jaiko Sagarrondo astintzen ari da. Ez du hor, tanak batera joaterik nahi Jaikok. Astindu nahi du, eta astindu ematen ari zaio Jaiko lasterketari. Bizi atera da Jaikoko ziklista. Hortxe tartetxo agindu. Metro batzuk hartu ditu.
pelotoitik iruko Koldu belda, esan dugu igueretan ondo moldatzen den ziklista britainiarra. Urtean Guanxi eta Eslovakiako turra irabazi zituen gizon honek. Kopi Bartali astean garaipen bat ere lortu zuen eta Guanxin eta Eslovakian etapa bana ere bai. Oso maila honeko gizona da, veteranoa, 30 urte, tikia, 1,60 zentimetro, eta harina 56 kilo baino ez. Tarte agindu, denbora gutxian, atzera begira, ari da, etengabe double. Austriako turrean, atera kontu esate baterako, Carlos Rodríguez, turrean bertan 5. postuan sailkatutako Espainiarraren atzetik, 5. izan dela. George Mulbergar. Horrek erakusten du bere maila zein den. Decathlon taldeko gizona irabazteko turrean. Berbake, Molema, Carlos Rodríguez eta 5. gizon hori. Hemen, abaltzizketan gora. Igor Arrieta bera orain. Horrari da. Despatxioen ere hor da, baina ez dago etenik. Hor pasako da lehen postuan. Paul Dobel. Modern Aventure ere mugitu da. Aldea estandia. Oskoa 6 segundo. Eto Muñoari ekin beharko dio. 2 kilometroko erripa. Taldekoa Bayron Manton da. Kabintxet Esfasion eta Igor Arrieta. Baita Diego Lisi ere. Favoritoak, lehen aipatu ditugun favorito gehientsunak hor dira. Ez dute utxik egin eta lasterketa erabaki sartutakoan azken 8 kilometroetan hor agertu dira. Elkarren pare beste askotan bezala zur jokatzen atzen aldapatxoa. Ja gaintzako azken aldapatxoa uneko 9 koskatxoa, baina ja herrian sartzearekin batera goitipera abiatuko dira. Ziztu bizen joango da helmugara bidean lasterketa. Hortxe dira gaintzan bera jadanik. Eta azken kilometrotan hor agertu dira lasterketa honetako oilarrak. Hortxe jetxiera eta berehala izango dira Ordiziako azken zuzengunean. Arrieta da beste baina aurreko batean ere hementxe bertan trebezia ikaragarri erakutsi zuen. Motua aurki dute, janda. Erreferentzia lanare egiten ari da bihurgunetarako, baina hauek erreferentziarik ez dute behar, hauek jaitsiera nolakoa den ondo ezagutzen dute eta bihurgunean nola hartu behar dituzten ere bai. Ausardi eta teknikari dira erakusten eta horregatik nabarmendu dira lasterketa buruan bi gizon hauek. Inguruko errepideak ondo ezagutzen ditu gainera Igor Arrietak. Estanako bat itzete jazarbenean doan taldetxoa, hau burua, Guillermo Tomas Silva eta Igor Arrieta, kilometro bat besterik ez. Helmugara iristeko, ea garaipena lortzen duen Igor Arrietak. Aurkari zaila egokitu zaio gaurkoan, 10 segundoko tartea dute. Ailegatu egingo dira eta behar bada zuhurtasun horrek ero saria izan lezake. Bestela Igor Arrietara ere badagokio erreleboren bat ematea gutxienez garaipena bien artean lehiatzeko. Askotan zuhurkeria handiz jokatzeak ez norberak, ez aldamenekoak, baizik eta 3. batek lortzea edo aukera izatea ekartzen du, baina hor itxura guztien arabera ailegatu egingo dira eta hotz jokatuta izatez motelagoa izanik Igor Arrietak azpikeri hori baliatu nahi du. Iritsi da ordua, hortxe da azken zatian, azken 400 metrotan lasterketa. Atzera begira Guillermo Tomas Silva gainean dute taldetxoa. Hortxe dator. Beste astanako bat eskaloni izan daiteke. Hortxe dira, 300 metro besterik ez helmugarako.
Hortxe, azken aleginean, esprintatzen hasi da uruguaitarra, ia atera zaio Igor Arrietari, ondo izten ari zaio, baina Guillermo Tomas Silvak irabaziko du, bigarren Igor Arrieta, eta hirugarren Antonio Morgado Portugalgo txapelduna, beraz, aurtengo garailea, Ordiziako klasikoaren